Opa, kaixo, ongi etorri nire kanalera, ongi etorri The Last Guardianera, kapitulu horri batera, 12. kapitulua, bueno, justu bestan segidaren ez grabatzen, hemen utzi genuen, mina batzuta sartu ginen, da triko horra taskatuta zen bitartean erori gara leku batea, eta hortxe gaude, hasi que segingo dugu beste gabe. Beti bezala, bueno, azkeneko bi kapitula bastante luze grabatu ditut, baina, bueno, segingo dugu abertzen batean jo emateiten, kamara moztu itzizaian aurrekon. Eta hemen gaude. Hendik igual jomar datu. Vale, hemendik, ez? Vale, oso ondo. A ber, ze topatzen dugu. Mal rollo, ate horiek. Ba, eta triko ez dakau. Hor da torrez. Lantza badaka. Lantza. Ai, akatu. Nida, buruak kendu dezake, da nik akatu hoienekin. Vale, ya está, triko akatu. Vale, oso ondo, venga, triko. Ya está, lasaitu. Hor beste bat dago hendik. Ya está. Saituko zea. Hala, lasaitua. Lantzak kenduko jot hordaka bat. Eta pentsatzet horrea saltatu behar dela, hor ikusten dut. Eta bestaldia... Zota hemen beste bat zekala, bai. Nun, ez dakit. Amen.
Trico, corre. Épico. Guau, hace una. Bala, nizpiloak daude, Ispiloak kenduko ditut. Lasai, Trico. Lego naitake horrea. Jatzat hemendik. Bai ez, hemendik izango. Erori naiz. A ver. Uste ondo hain nintzala, Ez da zez, bai. Berriz ebarko, Ez da gat beste. Ez que dakit oso ondo... Fijo hemen didala. Hor. Hor fondotik juten banaiz. Eta rodeatu. Bale. Gaizkain nintzen eta. Hortik, han zule ikustea. Igual gora agertzen naiz hortikan. Hemen probauko du.
Hor eskaira dago. Ez. Hemendik jarraituko dugu. Ustez bukara alden gaudela ja, Ez da asko gatuko, jokoa bukatzen. Animo. Ostras, ustean unetzola ezer. Mesedez hasieratik ez, Bueno, hasieratik ez baina. Beti igual, beti korrika eta presaka juten eta leku guztitetik erortzen ez. Animo. Ia botoi ezko fuditura izan. Ekisai batiot. Eta ez saltoi. Ziter hori. No. Ya. Doa izata. Joder, tío. Salto eman diot ba. Joder, ez emendik. Ja desesperatuta hongo zaten, ekin. Bueno, hontan bai, Leno, hori naizelakoa. Uste dut berriz erortzen intzala. Kriston buelta ira matena.
Ya está. Oso ondo. Zer da? Eta egit zertzen hori. Rico! Naitzela jun. No. Hoi buelta eman du, espiluntzat. Espiloko, kristalako. Ze pasatzen hemen? Na? Atakatzen nahi zaite dengo guzti. Zineta zerri? Xarion? Zinetela zerri? Tengo ya te. Trico, venga, lagundu nazu. Voy a palach. Oh. Egan, banekin egan ingozula azkenean. Lasai salbaten goizu. Kaka. Botaiten nahi zuen, nola? Horrea. Igual Trikon gaina jun behar dut. Kapitulotan, hain iziltzen. Bi aldu da. Malo egin barrun, no? Triko, heldu.
Tentsioan jartzen naiz, musikakin da. Bueno, a ver, baina naiz ere lortzen gutxire. Serio, berriz erortzala aterriko. Vale, oain bai salto egin behar dut da hartzeko. Konfiantza osoa non. Oso ondo... Atisakyak yetu ninav atorikono agiane hediroi yo. Iritsi beharko dut hango edifiziora. Ihedu nezuna arakulo kutio otiana risoma kyura letu arake. 色だっていっそ急そ Salto, etxein goran zer da onbidatu. Ez dakit, barril bat. Ja bai, horrea salto egin beharko dut. Manejoa... Trikottori. Nire uste mendek esaten badutela. Jan ba?
Salto. ¿No? Salto. Eh. Bueno, berriz salto egitea. Hortik, hortik. Eta beraz. Espero barriana indagotea. Beste berriz zingo. Ara berriz eroriko nahi zen. Vale, ondo. Venga. Corre. Pasatzea. Vale, traigo un mañana. Salto hor. Correa. Zer? Segi, triko.
Hala, eta baino sortzen ez, ez? Soldaite eman min hartuko. Ez denak. Tahu? Sambal. Tahu? Borroka. Palanca emango dio. Salto eta askatu triko. Joder. Isacha.
Maia epikoa, Hemen zen. Hau, bale, hau bestaldean zen, baina... Zenba, salto... Karroa. Triko lasai. Co dezaket, ez? Triko baxua. Eta bentreko pintze. Triko... zein dizu? Bere bihotzen zute. Isai. Eta esnatze. Ematen barko da eta... Atari ezin dut ireki... Goraka. Bueno, zapaldua da. Pasatzea,
Ups. Trigo... Hadi horrezkaira. Ez terrena da. Ez da bat zerra ez. Ez... Uste torgoitik jo mardetela baino. Zauzin da. Nondik izan behau? Zakit. Buah. Bueno, bastante luze egiten, así que hementxe utziko dugu. Horrengoan hementxe jarraitzen dugu, da kitxo. Hoi betikoa gustatu bat zaizu male, suskribitu kanalea eta idatzi komentari bat. Horrengo kapitolo nik uste, venga, gero arte, agur.